Beste erdi guztietatik bera zen desberdinenan. Ez zen txuria, ez zen beltza, ez handiena, ez txikiena. Baina bazeukan zerbait beste guztiek ez zeukatenan. Artzainak bera zuen maitena. Mi ama gain etortzen izan honea eta irure bat bai. Honea etortzen izan berrotamar, estara fijo. Nire aurretik etortzen zen nire gizonar ama, eta haren aurretik nire amama, eta orduan urte pilo bat. Bai. Ni neu ez dakit, amar lehen etortzen nintzen, gero beste lan baten ibili nintzen, da gero berriz baserrira gehiago zehau nintzenen, hasi nintzen. Aldaketiek handia. Lehen digan honea, gehiena. Oin, nire itzien ondoena oin. Lehen azoka zen, azoka zahar bat. Ja, urte pilo bat zamakilen, da danetik egin zehose bat zeuken, da oain azoka berri honekin, eundoko argitu, Eundoko argitu, bai. Betiko antraketa etortzi, baina tarteka jende gaztire animatzea pixket. Lehen zegoen okin batek bere puestue utzi zuen eta pentsa gendun bazedela toki bat guretzako. Eta erakartzen gindun, normalin dendatan saltzen gendun, baina erakartzen gindun jendikin olako aurrez aurreko hartu eman hori eukitzie. Beti ere saltzen aizean produktuek, arpei bat jartziek, konfiantza bat emateulako baita ere. Eta aukera emateizu baita ere jendia saltzeko zure produktuen nola indezun, eta ze balore gehigarri dauken. Beste erdi guztietatik. Ja, 9 urte gaude Ostialetako azokan lanian, oso gustora. Talde oso politia dakau bere arten, eta ja bezeroak, finkoak lortu ditut. Baina bazeukan zerbait beste guztiek ez zeukatenan. Artzainak bera zuen maitenan. Berria oso ondo, berriekin oso ondo. Lehen, pasautxu hor, hotzak eta oin oso ondo. Lehen, debare juten izan, horta goneare bai. Asi gole xoitu gehalako, eta lazer labiako ju, baina hondi segitxo ju. Biltzega astiertetan azpeikien, ostaunetan Elgoibar eta sabatuetan Zarautz. Azoka ondo, oso dotoria da. Lehengo aldian beste bentaja batzu dazkau, jendientzako zarrera hobia do. Nik esango nuke kajana identifikatzeko erosliei oso beharrezko bezala zala, jakiteko zein postotan zabilen eta hori. Eta gero poltsana lan bat egin berrazion baita ere, porque haiginen poltsa botatzen bastar guztitan, azkenin erabilera bat bota eta bastarretan aizan ja azaltzen gauz bat, zintzan aurrea hola segiu. Bueno, guaztertero etortzen ga. Bai, umia eta bisok, hemen ditzen dugu erosketak, eta badakau ja postu bakoitzean zer erosi, da bertakoekin tratua, da gustora etortzen ga. Da umia berabe harremantzen da urekin, da beti beso zemote hotze, orduan gustora. Azoka etorrinez, bizi guztitik, nire ama asteartero azoka etortzen da. Nik ja independizan nintzen nire etxeak nintzen nien, ohitura izan nuen, beti asteartero etorri zanez. Inkluso urte batzuk erditik kanpo bizi izan niena, Elgoibarren beste herriaten ostegun nintzen da, ostegun nire azoka jote nintzen. Berduria, arrautza badari arrautzak, momentuko produktua. Oitxurak horrek holan jatian aldeko apostua eta bertakua. Baina bazeukan zerbait beste guztiek ez zeukatenan. Artzainak bera zuen maitena. Produktu fresko dut, eta amintinen gustatzen, azkintanak zutzitu da. Bai, eta ez da, nahi irutzaitela, ez dara eroskira junda pakete baten hartzeken etxuak, edo tomatea zut guztu gehiago gitzea, eta
beste zer kostatzen azkenin umea etortzen, eta azkenin supermerkatu batean jutik egin kostatzen. Eta ambiente atula hotela eta nire gustatzen da. Ardi txakurrei eta makilei atzien nobea ditzen. Sortze beretik ikasi bain zuen larrean libre bizitzen. Gu ekartzen juguna dira barazkiak, ardi esnia pasteurizauta mamilak, ardi mamila txokolatezkoa eta normala, eta mermeladak. Eta guretzako da puntu oso importantia salmentako, ze nik uste hau ez dela denda soil bat ez da, ez? Jendia badaki honta zerta datorren da, bertan daun produktua ere beste erabatea behitze zaio, eta etiketai behitze jozu, eta nundi datorren, nazenekin du, da nola ina daun, da ja, hone datorna beste kontzientzia batekin datorrela iruditzen zain nahi. Eta gure produktuei, maila hortan jarri nahi dugu pixkat, eta jende horren bila gabiltza. Orduan oso ondo etortzen zaigu. Elikagunean zea, sortu zanen, ikusten bertago produktua eta inguruko bazartarai launtzeko oso toki egokila, denda egokila izango zela. Eta egile esan, ala emateu dela. Gu behintzak geure aldetik anola, guztu gaude hola, jendia kontsumitzea gure arrotza eta ikusita gaina bertago produktua jendiak dakantzea, hasi arrotzetatik eta Euskal Herriko produktua kontsumitzea, jendia ikustea idala kontzientziatzen. Egia esan da, guretako formatu hau oso interesgarria iruditzen zaigu. Egia esan da, gustatuko litzaiguke beste herri batzuetan ere bai kopiatzia formatua, ze ikusten dugu, Azpeitin guretako betidanik izan da leku bat, agian ez tala sartu oso errez gure produktua, orain arte, baina formatu honekin ikusi dugu, alde batetik, talde gaztia daulako gogua handiarekin eta ilusio handiarekin, eta horrek suposatzen du asko produktu bat saltzeko eta produktu bat ezagutzera emateko Euskal Herrian. Orduan, alde batetik lagungarri izan da beraien jarrera, eta beste aldetik formatua ematen duelako, alde batetik bizitza ematen diolako galtzen nahi dian herriko merkatuei, bizitza ematen diolako formatu batek, eta beste aldetik, formatu ezberdina da, ez da bakarrik arategi bat, baizik eta gero dakazu pixkatanetik erosteko aukera, eta gero gainera dakazu, nahi izan ezkebia, azkenengo puntua izango litzakena, bertan dakaten produktu guztiak aukera dakazula sukaldatuta erosteko ere bai. Joko handia ematen du. Azokaz gain, elikagunen ezaltzei gure hogilek, eta bagendu nolako zalantza bat, bazauken logikaik edo ez, azokaz gain elikagunen eukitzi, baina nik ustez balio dula. Ze gauza badala azoka eta besti da aztin zehar elikagunek ematen zerbizio hori baita ere. Eta nik ustez elkarren gehigarri komplementaio dila. Guk hori, sasoiko produktuk sartzen dugu otarrian, geuri iruditzen zaiguna, eta gero dazkau WhatsApp bidez funtzionatzen dugu asko, taldeak inda dazkau, eta bialtze dugu ostegunetan ze barazki jungo liazken urrungoko hastian. Eta bi barazki ematen dugu aldatzeko. Orduan, guk bialdutako zerrenda hortatik kanpo dauden bi barazki horiek aldaula izkezu, pixkat joka hori lehikezu barazki horiekin, o produktu horiekin, zegoen nola mamila eta ardi esniak inda egian, gaur adibidez zumua dago baita, pixkat komplementatzen dugu garai hauetan pixkat porrio badauela baratzak beste gauzakin betetzeko otarra. Entonces lo servimos unas cestas de 8, 11 o 16 euros por semanas y lo servimos semanalmente. Entonces tenemos una lista así un poco de precios de venta directo y yo intento pues servir siempre en realidad un poco más que lo que pagan ellos, así, para que quedan con una cesta guapa. El proyecto de Elikagunea es muy bonito porque da una visibilidad muy importante al producto local, que es algo que es muy importante, que el producto no hace miles de kilómetros para llegar en un plato y porque la gente también tiene conciencia que es posible, porque muchas veces yo escucho gente diciendo pero aquí no se puede producir fresas. Pues claro que sí, esos son tierras para estos, pero hay que reapropiarse un poco, ¿no?, la comida y la producción. Y entonces, claro, en este sentido, el proyecto de Elikagunea es muy bonito.
Además también que él respeta mucho, me gusta la relación que tenemos con él porque respetan mucho el productor y valoran mucho el producto. Entonces él acepta un poco los precios que nosotros estamos poniendo. Hor apustu potente bat indue elikagunek bertako produktua baloratzean, bertako produktua, eta eskatu zigun, jungo zea bagu bertako zahardokin. Duela 2 urte denutza, gauza hauek aidiela indarra hartzen. Jendien aldetik ezagutzen, gero egin propaganda aldetik asko laguntzen du, eta baserritar bezala gutzako kriston laguntza izan dugu, produktuak ezagutzeko eta guri indartzeko. Baloratzen duzu baita, daola elikagune herrien puntu baten, oso puntu honen daola. Elikagune izan dagoetzako eskaparate bat ez dela. Behaiek oso persona egoki dira eraguntako proiektu batentzat. Jendiekin oso harreman ona, gertukua emateue. Esne makinekin oso guztua gaude. Gaina momentu honetan kokapenare oso egoki daka. Horre onda urte batzutan pixkat baztertu eta izkutuen egon da. Hor nahiko justu biligea, baina oin ja aldatu danean, oin berriz jendeak asko erabiltzen, askoz gehiago erabiltzen du. Eta da oso berezi da gaina, gaueze jendeak erosketak egin iteitu. Ikusten dugu, kontrolatzen dugu gaueze erosketak egiteitula. Eta oso ordu ezberdinetan. Itxaso eta mendien arteko lurretan bizitzen. Azoka horren barrenien zabiltzala, etorri zitzaien elikaguneko proiektuaren ezautza edo nola izango zen. Eta gu lehenengo momentutik baiezko esan genuen, gure apostua, eta hostila arratsaldean jun ezin duenak, eta beste denda askota jun ezin duen jendia, egunero gure produktua elikagunean hor dago. Kuadrilla horri oso jatorra diala, eta gukin demanabila portatzea, eta aurrea. Oso ekimen politia eta potentia egin du, eta elkarlanian danak berriz ezagitzen den nolaxe. Oso indartsu dago elikagune, harrigarri da azpeiti baten, eta badazka, guk denda bat gekandun azpeitin, ez? Eta solakake beste bi dendaz ezkan, eta bapatian, honek jetxingo du, eta keba. Ua mantendu egiten da, ez da jetxirein, inkluso pixka jioin da, eta elikagunen, izugarrizko salmenta egin, eta ez dezu, aila ostra, nundik atea da jende hau edo, hortzeon jende hori, lehen ere ez. Batzara dedikatzea pixkat, eta geho gehiena barruna egiten dut Tolosakua, eta geho dazkau aparte sagarrak, hasi goizokotik eta seiba klaseola. Hasi berri geha, baina oso guztua gare, astero emate dut, eta orduan oso guztua. Askotan beste produktu batzutako ekoizlekin ez dago harreman handik, ez? Bakoitzen nor bere sektorien gehiago moitzea. Orduan, nahi behintzat lagundu dit hori, beste ekoizle batzukin harremanak egiteko, eta azkenin bertan dauden langileekin hitz egin itezu, eta zure produktuen nolako gustatzezakoen, etzakoen bai klientiei, bai beste ekoizleek dituen gauzak. Bestakit, da, azkenien sinpletu bindu harremana. Itxaso eta mendien arteko lurretan bizitzen. Eguneroko funtzionamentuan gu dedikatzen gara gaztai egitea ardik zaitzea onta ez. Gero, beste gauza asko behar ditugu enpresa hondilek bezala eman berra ez, fakturazioak eta gauzak, baina gu txikile gara. Orduan, ez gara aliatzen ez ekonomikoki eta ez personalmente zaila da horta iristie. Eta orduan ikustie beste ekoizle batzuk nola idien, azkenien esaten zu eta hori nola indu eta beti emateizu zuri aukerie zure enpresan hori sartzeko. Karnizixera bat bertatik hartzet, eta gero jogurra zunture bai, urraki markako oso guztua hartzetio bai umiek, bai gizona, danok, eta gero berturitare bai, klaro. Semezar nahi, adibet, natila pila guztarezago, eta hola gauza puntual batzuk esan du, ze honak ez? Baina gehien bat, gero
lehen pentsatzen ditun gauzak Euskal Herrien eoti ebazeke, bela? Adibidez, arrozak edo pastak, makarroiek. Astin 3-4 aldiz gutxienez bai, bostetan bai batzutan. Hemendik etxe, eta nik zea guztia. Leheno beste baten egiten nu, baina hemen merkio ere bada ota. Elikagune hori irikitazatu zanean, ikusi nuan, hori ez, elikagune izatetekan aparte eta bertako produktotekan aparte, igual tertuligune bate bai. Hor bilatu nua, bertan zeren langileekin eta horiekin, eta oso harreman gertukua bilatzeto. Desente jende geha etxin eta danak jatu nahi ditxeu, eta orduan kalidadeko produktu emateko aukeri ukitzi umietare umetatik erakustie ondo jaten, da importanti iruditzezako. Hombre, guk 2 urteko neska txiki badakau eta behantzat entretenimentu da. Eta gu bezala xo enkargukiten eta, bueno, ikisitu behak, eta gainea kontuz, behak sartu berrezete dituta karlengo ezak, Ozak, bai, umieke ondo da, produktu ezautu eta, bueno, erosketak iten ikizteko baita, ez? Iruditzaten proiektu interesantia zala, berez, hori 0 kilometro gertuko produktuak eta gaina gehien bat ekologikoak. Eta gio bestetik, bazkideitiak bere abantaila ekonomikoare bazakan, eta inginan eta arrezkio autura hartzezu eta joera honea tortzeko. Sarri samarretan nola juten izan eta ze erosketa itxen itxun esan zian, hori, komentatu zian, igual bazkideikiakin ondota dan ateatzen itzala. Orduan informazioa behak eman zian, eta esan ados, eta konturatu naiz, uste hontan zehar, bere aldia badaola. Gustatzen zaten proiektu badalako, eta, 100% deskontua aparte, merezidulako proiektu laguntzi, Tiratik bazkide izeteko aukera jarri zuretik ikusten nun, gure lanbide hau izen da egunerokotasun hontan batea egon da alkarri osatzeko bergendula baita ere eta alkarri esku hori bota berdinola eta hasieratik eukin nun garbi hori bazkide izitiena. Eta iruditzezat oso dinamika ona sortu dela elkarren artien eta pixkate ezauten jungea urtin zier da guztua. Nik hemen inguruen oso gertu ditet lana eta guretzako soluzio bat izen da. Bizi azkar lontan denborek ezakon bizi hontan, ederla da azkenin etxin indako dakizula generure gertuku dela eta bertan etxin bezala zuk aldatzen den plato bat egunero jateko aukeri ukitzie bertati berta guretzat mundiala izen da egilez. Batzutan perrezaka lanea jun berrizete deu eta bertan egindako jateko goxuotea eta tartin behin hartze deu. Eta almondigak etxiniteko ituraik ez da askotan. Nik ez dakit ze aportatzetan, ni bakarrikan hortikan asko jasotzetala daukat. Bai kalidade aldetikan, behan arteko tratutikan, eta denetikan, eta oso gune aproposa da. Produktu hobio da, fresku hobe da, eta orduan udaletxetik enontzan horri eskintza bat, baserriti.com ekin da, eta orduan erabaki gendun bertako produktu ibiltzia eta oso guztua gaude. Esto asteleni lagatzen du berdurie behazaten, honen beste berduri berdeta. Bale, preparatzen du esto eunin bertan astelenin eta ematen du bertan behai jamaia eta harremana oso politia dauke. Gurasoek guztua daudela bertako produktu ibiltzikin eta azken finin da umiek ondo elikaute daudela lasaio otegi gurasoek. Azoka plazi eta elikagune gozatze ben espazio honek merkataritzi eta lehen sektorin arteko lotura bat iteula eta uste dugu hori merkataritzuntzako oso positibu edala, ze etorkizun baten denda txikiek beste batzu handik bereizteko bertako produktuen salmenti iruditzen zaigu estrategiko izango da. Leheno, obri inaurretik ere hemen egiten azoka estok azokie eta oso guztoko tokile genuen, eta behin obri inondoren honea buelta gueanien, sentsazioek lehenguek egoindik eta hobiek izen diez, espazioe oso egokile daulako ekintzak egin alizeteko. Plazatarrak da egitasmo bat, ludotegatik sortu zana, egin genuna herrira behira, da gero ite deu herriko eragile ezberdin egin, saiatzea ekintzak antolatzen. Eta elikagunina ikusi genunin, iriki bertze belata, interesanti iruditu zitzagun behaiekin elkarlan bat itie eta pixket herrira behira ikusteko
hemen go produktu nundi etortzeien, eta ze produktu saltze dituzten da hola. Eta ondo etortze zaigu elikagunean, hau, nik uste, umiak pixkat ikusteko, anite deun hori kalea ekartze deula gero. Gusta hilizinatek batzata sartu ginen, produktu ikusi, geho honea etorri, berze produktu igualak eta ikusi, eta gusta. Bai umik eta bai gurasu. He aprendido cómo hacer las comidas de aquí y cómo utilizarlo y cómo se usa. Errigora da pixkat Naparru mailan ekoizte den produktuk, produktore txikilen produktue bertan saltzeko eitan kanpaina bat, eta bide batez hortik ateatzean dirue euskerien alde erabiltzea. Elkarrekin urtietan nahi da Errigoran produktuek Azpeitin saltzen, eta ikusita elikagunie behare dela bertan ekoiztutako produktuek bertan kontsumitzeko proiektu bat, Azpeitin hau irik izanen, ikusi izan azkenin beharra baita ere behaiekin harremanetan jarri eta elkarlan egiteko zehose, ze azkenien zea berdine, helburu berdinen barruen eitan gauza bada. Guk 11 urte ditugu hemen garagardo azoka antolatzen, eta egoera desberdinak ezatu ditugu, eta azkeneko 2 urte hauetan, plazi egugitu anetiken ere, hemen jarraitzen dugu, pisketen situazio desberdin baten eta zea baten, asko ze erosuo, eta pisketen amengo azoka plaza honek dauken sentido edo zentzun horrekin, bertako produktuek bultzetzeko eta zean, gu ere pisket hori dela eta hasi geha bai hamburguesa aldetiken bertako oiaizko hamburguesak, lumagorri hamburguesak erabiltzen ditugu, eta gero solomu, mokailuntzago eta gaztientzako eta baita ere, solomu basetxerri ibiltzen. Benetan oso txukun gelditzea eta kanpotik etortzean jendie, egun horietan da da igual, bainuntzen da, erdi nolako zabat egitzie, ze txollo, hainbeste gauza desberdin egiteko. Oain urtebete udalak herriko hainbat eragileekin elkarlanien proiektu hau sortu zunean, Artxala kooperatiba osatzen genuen kideok, ilusioz heldu genion proiektu honi eta aldi berien errespetuz. Erronka handia ikusten nulako eskuartin geneukena. Urtebete pasago ondoren esan berrak herritarran erantzune oso positiboa izan dela, eite deun balorazioa oso positiboa dela, eta hor esan berra da eta azpimarra berra baita ibilbide hortan ekoizliek bide honetan eman diguen laguntzia eta babesa. Bai azokan bertan eoteien baserritarrak edo eta bestelako ekoizliek. Baita ere bide honetan, urtebete honetan, herriko eragileek eta elkarlaneako erakutsi egun prestutasun ere azpimarratzeko da, nahiz eta geuk nahi hainbete ekimen ez ziteun aurrea atea, oinarri batzuk finkau diteula esango genuke. Balorazio positibue ite deu, erantzun positibue eukideulako, baina baita ere komentau, gure proiektue osatzeben hainbat lanlerro ez diteula nahi bezala garau. Sentsibilizazioa daukionez adibidez, nahiko genuen eragile horiekin elkarlanien beste hainbat ekimen hitzaldiek edo baserri eta bisita gehiago antolatzea, baita ere sukalde ikastaruek eta ere ez diteu nahi hainbete antolau, baina ikuste dugu etorkizunea bera lanlerro horiei heldu behar dioula eta erronka berrile badazkeula. Eukideun erantzun positibo horri esker, gure lantaldi ere sendotzen guez, hasiera baten 3 hasi baginene gaur egun 5 osatze dugu gure lantaldia, eta urtebete hontan egin ez diteun lan horiek errezo helduko joula espero datozen hilabetietan. Azoka plazan proiektuek garai komplikau baten abilau genuen, krisi ekonomikuk gogor jongitun Azpeitin, eta ondorioz udalan lehentasunetan sartu zen ekonomien sustapena. Ekonomien sustapena lotuta jakinda industrie dela herri honen motorra esango dugu eta udalan lehentasun ere
sektoren arteko oreka bat edo ezinbesteko ikusten zen, eta horri lotuta Azoka plazan proiektuen bildu nahi izan genuen lehenengo sektorien sustapena esango dugu zuzenien eta zeharka merkataritzan sustapen hori edo ez. Hortik abilauta, argi genuna zen, hau herritarrakin eta sektore ezberdinetako eragileekin osau beharreko proiektua zala, eta nik uste dut hori izan dela, geroa urtebete honetan izan duen arrakasta horren oinarrile edo. Horri lotuta esan, aurra begira, bai hemen tresna bat sortu dela, bereziki lehenengo sektorien sustapen ekonomiko hori gauzatzeko, eta oain guri dagokigula eta herrilei dagokiola ere hori baliatzie eta aprobetxatzie benetan eragin hori, ja eukidun eragin hori onditzen eta zabaltzen juteko.